Orain, last passerako kontu bat sortuko dugu. Horretarako, lehenengo, last passera joango era. Eta bertan, consiga last pass free botoian klik egingo dugu. Hasieran eskainiko dugu navigatzailearen estensio bat instalatzea. Itxoin beharko dugu gutxi gora bera minutu bat instalatzeko. Instalatua dagoenean, mezu hau ageriko da, eta hemen goian ikono hau. Oazen kontua sortzera, gure e-mail bat sartuko dugu. Onartuko ditugu erabilpen baldintzak eta kontua sortu. Hemen sartuko dugu pasahitz maestroa. Horrek esan nahi du, hori izango dela giltza besteetara iristeko. Beraz, garrantzi handikoa da pasahitz ona izatea. Hemen eskubian esaten digu ez izatea 8 baino laburragoa, ez izatea asmatzeko erreza eta beste konseilu batzuk. Ez dut ondo sartu. Eta handok. Pasahitz hori importantea da gogoratzea. Ahaztu egiten badugu, gero ezin izango dugu gure biltegi honetan sartu. Fikengo dugu horrera eta ja barruan gaude. Hemen, bekaldean, aukera ematen digu sortzeko karpetak, tokiak eta parte katzeko ere. Hori gero komentatuko dugu. Egingo dugu klik eta sartuko dut Gmaileko kontua. Eko diot, laneko Gmail kontua. Oraindik karpetarik sortu ez dudanez, hemen ezerrez, eta hemen kontuaren izena. Pas, idoia, eus, arroba, easo.eus, eta pasahitza, zerbitzu horretarako dudan pasahitza. Eta gorde. Gorde ingo dut. Hemen ikusten dugu. Ja, gorde eta dagoela. Horain sartu nahiko banu zerbitzu honetara, jungo nintzateke ona, hemen goien eskubian, klik egin, sitios, eta laneko Gmail kontua. Irikiko du elbide hori, Gmail www.gmail.com, hemen ageriko da kontua eta hemen ikonoa agertuko da. Klik egin eta aukera dezaket. Izango banu Gmaileko kontu bat baino gehiago, hemen aukera izango nuke bat edo beste aukeratzeko. Iniziar sesion eta barruan nago. Fijatzen bagea hemen goian eskubian, hemen agertzen da ikonoa horitu eginda, eta agertzen da hemen bazenbakia.
Klik egiten badut honen gainean, abiso bat irakur dezaket. LastPassek esaten dit, hortan erabiltzen dudan edo zerbitzu honetan erabiltzen duen pasahitza aula dela. Eta eskaintzen dit segurtasun erronka ejekutatzea. Emango diot, eskatuko diot nire puntuazio erakusteko, egingo du balorazio bat, bertan ditudan pasahitzen balorazioa, beraien kalitatea. Hori egiteko eskatzen dit berriro nire pasahitz maestroa sartzea eta kalkula egiten du. Eta hemen esaten dit nire pasahitz maestroa ona dela, baina nire segurtasun puntuazioa bajua. Eta hemen esaten dit, proposatzen dit pasahitz aulak aldatzea. Honen gainean klik egin. Eta eskatuko diot eguneratzeko. Orduan, LastPassek eskaintzen dit berak egitea aldaketa. Nik egin dezaket eskuz, edo LastPassek berak egin zezaken. Eta eskatuko diot. Orduan, kargatu egingo du Gmaileko kontua. Hori da orain egiten ari dena. Sesioa abieraraziko du. Eta ondoren, pasahitz aleatorio bat sortuko du eta aldatu egingo du. Aldatzen ari da. Eta aldaketa egina dago. Orduan onartu. Sortu du pasahitz bat. Berri bat. Klik egin. Ja, honekin bakarrik ikus dezaket lehenokoa baino luzeagoa dela. Baina LastPass erabiltzen badu zerbitzuetan sartzeko, ez dut beharrik izango hola pasahitz hori ikasi edo gogoratu. Ikus dezagun orain, zerbitzu berri batean behar dudanean pasahitz bat. Emagun, eDreams zen zerbitzuak erabili nahi ditudalako, sortu nahi dudala kontu bat. Hemen goian, daukaten ben iniziar sesion, o registrarse. Emango dut, registrar. Eta hemen, ikusten dugunez, LastPassek, ja, eskaintzen dit, honekin, hola, hemen, hola, datuak, hola jartzea. Berak eskaintzen dit, betetzea. Baina, bueno, gutxienez hemen, orain hasieran, jarriko dut, nire kontu bat, kasu honetan, lanerako ez danez, jarriko dut, nire kontu personala, nire posta@yahoo.es adibidez. Eta hemen klik egingo dut eta sortuko dut pasahitz berri bat. Hemen sortuta dago. 12 eko luzerakoa, eta bueno, sartu dizaioket ere olako karaktere berezi bat, ola segurtasuna onditzeko. Eta nire baldin bada luzeagoa ere egin dezake. Egiten badut honela, 15-ekoa. Zenduagoa. Eta usar kontraseña. Guardar sitio. Eta juninteken, crear una cuenta. Hemen orain,
hemen badaukat kontua, ikus dezaket nolako pasahitza sortu duen, hemen daukat kontua, eta egia zan pasahitz hori ez dute inoiz gogoratu beharko ezertarako. Bueno, guazen hau iztera, itziko dut hau. Eta berri osartuko naiz. Hau izan daiteke laurrengo gunean edo beste momentu batean. Chrome berriro irekitzen dudanean, LastPass itxita ongo da. Duan hemen ikusten dugu ikonoa beltzean. Hortan klik egin, eta hemen eukiko dugu korreoa ala eskatu badiogu edo bestela hemen diken duen ezaken ere, urrengoetan ezagertzeko. Eta duan, sartuko dugu pasahitz maestroa. Eta barrura sartuko gara. Eta berriro izango erabilera izango ditugu, hemen barruan ditugu pasahitzak. Bi gauza bukatu baino lehen. Lehenengoa, konfigurazioa aldin bagoaz, ikusiko dugu posible dela erabiltzea bi faktoretako sarrera. Hau da, erabiliko dugu gure pasahitz maestroa eta gainera erabili beharko dugu momentuan sistema sortuko duen kode berri bat. Kodigo hau, sort dezake LastPass zen autentifikadorea edo Google autentifikadorea. Hau baldin badugu, bigarrena baldin badugu beste zerbitzutarako, hau bera erabiliko genuke, edo bestela lehenengo hau instalatu beharko genuke gure telefonoan edo smartphonean. Aplikazio hau erabili daiteke bai navegadorean, baina baita telefono sakeleko telefonoetan. Horretarako badago aplikazioa sistema ezberdinetarako. Hemen dago Androiderako, hemen dago autentifikadore Androiderako, eta toki ezberdinetatik eukial izango dugu akzesua gure kontura.